Badira 15 urte Ekolo hemen jaio zela Arroitzen. Gure helburua hasiera-hasieratik elikadura osasuntsua eta jasangarria sustatzea izan da. Horretarako bertako eta lekuko lehengaiak erabili izan ditugu. Hasi ginen fruta freskoiki eta natural egindako zukuekin. Gero merkatua eta bezeroaren beharrak esaminatu ginezkien eta bestelako produktuak gehitu genituen. Hemen Nafarroan Arroitzen enpresa kokatzea oso aproposa iruditu zitzaigun. Alde batetik naturan gaude eta bestetik nekazarien gandik gertu. Horrela lehen gaien jarraipena indezakegu eta gure lana errezten du. Nekazariekin etengabe harremanetan egotea oso garrantzitsua da. Gure produktua lehen gaian oinarritzen baita. Horregatik, produktu hon bat fabrikatzeko eman beharreko lehen urratsa da. Mi trabajo consiste en garantizar la calidad y seguridad alimentaria de todos nuestros productos. Estamos viendo que el consumidor cada vez está buscando productos más sanos, más saludables y sobre todo más naturales. Y si además son ecológicos, mejor. Gure produktuek segurek direla bermatzen du IFSA izeneko zertifikatuek. Hau da, segurtasun aldetik baldintza denak betetzen dutela. Azkenien, kontsumitzailearentzat kalitatea eta segurtasun bermea da. Ruralkutzaren laguntza ezinbestekoa izan da guretzako, bai finantzaketan eta beste arlo askotan gure ondoan egon direlako. El reto de Ekolo es llegar a ser un referente en la alimentación ecológica. Queremos que las personas que consumen Ekolo sepan que mimamos muchísimo los productos y que nos preocupamos realmente por su salud. Nire ustez, Ekolo lan egitean mundu jasangarriagoa eta hobea lortzen dugu. Iraunkortasuna zentzurik zabalenean lortu nahi dugu. Ingurunearekiko errespetuan eta tokiko ekonomia eta nekazaritza sustatuz.